Hilda Canovas, Juan da Canovas, pikaro gaizkia zia, galdu zituen ifar garbiak, jarri du trumoi nasia, galdu zituen fueruak eta jangoikuaren grazia, galdu zituen bere lagunak, galdu du bere bizia. Eta Canovas hori Frankoren prekursoretzat jo badago, oraingo gaitik ezingo dugu esan Canovas gaitik beste. 1976ko Bizkaiko txapelketako finalean, Arregik San Inazioren figura bere alde hartu zuenean, Abel Muniategik honela erantzun zion. San Inazio militarra zan, eta arretaz aditu, gugaitik eta herrian alde, ez zuan asko sufritu. Bera zala eta bera ezala, erdera gaien gelditu, obegenduan ejertzioa, euskeraz egin balitu. Canovasen emazte alargunak segurazki ez zuen txirrita ezagutuko. Baina bai izan eban, suerte handi bat txirritaren alerik genielenetako bat berari eskaini izateko. Hiru relejo, hiru nakate, hiru mailakin bakoitza, buruan berriz hiru korona, petxuan hiru orratza, hiru dobleko amorillua, tximista bezin zorrotza, hiru tirotan utzi zizuten zuri senarra hilotza, hiru ezpatak zulatzen dute, senyora zure bihotza. Holako bertzu bat jasotzea egizien merezi da larguntzi. Ez dakigu txirrita benetan penatu zen edo Lazkao Txikiren burutik zer zebilen mutrikun. Gai hau entzun da. Aurten indurainen urtea izan da. Zo Jose Miguel 200 kilometroko iesaldia daramazuna izango zera. Eta holaso atzean tropelaren buru datorrena. Hasiera bitxi hau eman zuenean. Lazkao Txikin hobeto imiten behikera esagoa. Entzun nahi zuten gai hartzaia, garbi eman duen nota, horren gainean bertso batzuek behar ditu orain bota. Hainbat denbora eskapatu dut, baina enagoain jota. Guardia zibilei ez egiten lehendik ohituta nagota. Guardia zibilei ez egiten lehendik ohituta nagota. Baina etzen ez beti iesi ibildia, gure Jose Miguel txiki eta ondia. Bai, da txikia garrapatzea ez tarreza izaten, baina 1978ko uda eta udagoien beroaretan, Xabi Etxebarrietaren aldeko mesada bolada bero aretan, batzuk hemen, gogoan izango duzu, batzuk bakarrik. Lazkao Txiki Eliza ingururen batean nunbait ikusi eben, da salatu eben eta eroan eben barrura. Eta egotalditxu bat, barruan eragin zen. Urrengo saioan, zer moduz barrualde hortan, galdetu ziotenean, Elizkanta oso ezagun bati bihitz aldatuta, oso ezaguna orduan izango zen, bihitz aldatuta erantzun zuen Jose Miguelek. Hemen batzuk badago Elizkanta hori gogoratzen da bena. Batzuk asko. Baina, gogoratzen ez da bena,
aldrebez egingo dugu, Lazkaotxi kantuenari berbatxo bi aldatu eta lizkantia. Orduan, zer moduz barrualde hortan da Lazkaotxi Kristorenak hartuta etorri gara. Oain erizkanti iztagizinak zelan dan, eta osue? Joseba Arregi zizurkildarrari ez zioten utzi Lazkaotxikiri bezala barrualdeko berri kontatzeko aukerarik. 1981 komisaldegiti pasa eta gero hiltzena. Bere jaiotetxe ondoko plazan epineu zen oroitarria, gutarria be, laster agertu zen gau batean txikituta. Eta Jon Lopategik plaza aretatik urreko jaialdi batean, neue hanengoan, bertso sorta bat kanteuan, da sorta aretatik 3 kanteuko deutzu eguz hemen. Adiskide baten bila gento zen gaur zizurkila. Adiskide baten bila gento zen gaur zizurkila. Non da gure mutila torturaturik hila, gudari eta martiri, agur Jose Arregiri. Zutik da gure herria, odol zarreta berria. Zutik da gure herria, odol zarreta berria. Zure oroitarria enparantzan jarria, bota ziguten zakurrak, irentzi ditzala lurrak. Zure ametxe guzkia odol gorritan bustia. Zure ametxe guzkia odol gorritan bustia. Prezioz garestia baina herri guztia, askatu edo zutik hil, zurekin dago zizurkil. Eta honen bestegaz, maitzera guaz, mende baten aldarriak. Esango dozue, aurkezpenean entzun dozu moduen, da azkenengo mende horren zatia enundago bat. Azkenengo mende horren zatia, hemen ondino martxan dabe. Da, urrengo mendea beteteko, etxura badakarre, orduan ezin gendun azkenengo mende horren zati hori, eortzi zelan bait edo enlatatu holan. Horrek, ikusteko, entzuteko, plazan egin beharko dozu, eta egiten dugu. Urrengo kantatuko dute Euskal Estatua sortu zeneko egun horretan jarritako bertsoak. Eta orduan, amaitu daigun, 20. mendeko ibilera politiko, sozial, hau bertsolaritzaren ikuspegitik eta belarretik izanak, eta amaitu daigun, ibilera horren laburbiltzen moduan, 100 urte aurrera saltotxo bat eginez, salto handia eginez, mendearen hasiera aurrera. 19. mendearen azkenera, alegia, non Elizanburu Saratar politikari, poeta, pentsalari, euskaltzale handiak, Euskal Herriaren batasuna kantatu baitzuen, gaur egingo genukeen bezain argi, baina zalantzari gabe edertasun handia hoz. Hemen agertzen diren kantabreak eta gero txirritak berabiliko dituen kantabria eta kantabroak, kantauri